Hemendik elkartea duela 5 urte inguru sortu zen izen bereko liburu baten inguruan, Euskal Memoria kolektiboa bildu eta partekatzeko sedearekin. Erakusketa bat ere antolatu zuten beranduago eta orain webgune bat osatu dute Euskal Herrian egiten diren orotariko iniziatiben berri emateko. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Azkaratetik agurtzen dugu. Aipaturiko gaiaz gain, Baionan eta haratago iragarren den Point de Vue festivala azalduko digu Nereola Solankideak. Ongi etorri iparraldearen orenera. Hemendik elkartea duela 5 urte inguru sortu zen, izen berbera duen liburu baten inguruan. Liburu bat atera ginuen Euskal Herriko 50 objektu ikonikoren historioak deitzen zena. Eta hortan 50 objektu aztertzen ginituen. Eta objektu hien bitartez, pixkat Euskal Herria esplikatzen ginuen. Testu inguru bai politiko, bai sozial, bai geografiko eta azkenean Euskal Herri desberdin bat kontatzen ginuen. Euskal Herri osoko kideek osatzen dute elkartea eta hainbat hutsuneri aurre egiteko xedearekin sortu zen. Lehenik eta behin Euskal Herriko memoria kolektibo eskasa. Mugaz zatituak gira, bauzu Nafarroa, bauzu Euskadi, bauzu Iparraldea eta bata bestea oso gaizki ezagutzen gira. Baionar batek etzakiela ez da Gipuzkoan zertzen, ez da Ibarren ze sortu zen, ez da ere Maulen, eta berdin bestaldetik onat, eta beraz, iruditzen zaikun Euskal Herrian den dibertsitatea, sorkuntza mailan edo iniziatibetan, elkar ezagutzea bereziki interesgarria zela. Eta bigarrenik Euskal Herriko mugak ez ezik, beste muga bat ere gainditzeko nahia ere bai. Industria eta kultura bien arteko muga oso hermetikoa zela, eta batak ez zuela hainitz bestearekin komunikatzen. Eta azkenean liburuarekin erakusten dugu, objektu izan industrial batekin ere, atzean hainitzetan kultura badela. Eta biak pentsatu baino hainitz urbilago direla. Liburua duela 5 urte, baina hemendik elkarteak beste bide batzuk ere jorratu ditu. Erakusketara basa ginen, hori gisagin egin ginen urte bat terdi geroago. Eta hor berdin egin ginen objektu batzuen selekzioa. Eta horiek erakutsi ginituen, helburu berdinarekin esan nahi du nundik heldu diren nola sortu ziren objektu horiek. Eta horren inguruan nola Euskal Herria desberdinki azaltzen den. Eta orain digital edo numerikora saltoa iritsi da, sortu berri duten webaren bitartez. Eta nahi izan dugu temak pixkat zabaldu. Aipatzen dugu, bai arkitektura, bai artista batzu, bai industria, bai pixkat denetari zabaltzen gira. Jakinez aman komuna sorkuntza dela. Sorkuntzari interesatzen gira. Iniziatibak aipatu nahi ditugu. Izan txiki, izan handi, izan zahar, izan behi. Iniziatiba sozialak, iniziatiba politikoak, industrialak, artistikoak. Gauzak nahazten ditugu, baina erakusten dugu mitxa edo indarra izan dela eta gaurko edo biharko indarra indartzeko. Eta gero numerikora pasa gira ere, kontziente gira gaztei nahi badugu gehiago hitz egin, gaur egun numerikoan direla. Eta beraz hortako sortu dugu web bat eta landu dugu gehiago formatu numerikoa, izan bideo, izan argazki. Euskal Herria bestela ulertzeko. Eta erakargarritasuna ere bestela sortzeko. Beraien leloak dion bezala, lehen ala, orain hola, gero asmatu beharko nola, hilabetero publikazio bat edo bi egiteko asmoa dute, iniziatiba horien bitartez Euskal Memoria kolektiboa bildu eta partekatzeko. Horrek laguntzen du Euskaldun sentitzen. Eskata, jotasun hori rekuperatzea edo bederen jakitea Euskal Herrian iraganean egin dela, gaur egun egiten dela, eta horren helburua da ere biak proiektatzea, autokonfiantza izanez, jakinez badakigula egiten, eta eginen dugula. Baionan askoren gozamenerako orain arte hain ohikoa etzen tabernetako pintxoen eskaintza zabaltzen ari dira pixkanaka.
Urte asko Euskal Herritik kanpo egon ondotik, bere sorterrira itzuli, eta San Batistase sukaldariak ez zuen ulertzen zergatik etzen aurkitzen Baionako tabernetan Hego Euskal Herrian hain garatua dagoen pintxoen ohituraren arrastorik. Egoerari erantzuna eman eta mota askotako pintxoak egitea proposatzen die Baionako tabernei. Ikusut esan inor egiten dituen hori, beraz egin dut, eta tabernaz egiten ditugu, eta pentsatu aldugu ez dela ibiltzen Baionan, baina hor biltzen da. Soinua tabernako arduradunaren hitzetan, tokiko herritarrek eta baita turistek ere eskatzen zuten zerbait zen. Bezeroi zerbait edatea gustatzen zaie, baina ere zerbait jatea. Toujours pour boire un verre, mais aussi pour manger et grignoter. Herritarren artean harrera oso ona izan duen proposamena da. Hemen bizi naiz eta hori da zerbait, justo falta modatzen nuena, ez? Jata terraza batera eta pintxo bat jatea, ez bortxaz gaza plater bat edo, baizik eta zer txikitxo bat. Eta begira, itxura oso ona dute, egia esan, eta baduko probatzeko eta dastatzeko. Beti badugu goxe pixkat, beraz, edo tripan leku pixkat, beraz, ideia ona da. Tabernariek bat egiten dute, pozik. Nire ustez, jendeek nahi zituzten pintxoak, trago bat edatean, beti placer bat da, pintxo bat jatea. Horra, eta jendeak eskaintzen zituzten, beraz guk eskaerari erantzun jogu. Eta horra, eta jendeak biziki kontent dira, geroz eta gehiago heldu dira, eta horra, eta gainera gure pintxoak geroz eta politagoak dira, beraz jendeak biziki kontent dira, eta goire beraz. Soinua tabernako arduradunak dio, Euskal Herrira pintxoak jatera joateko ohitura duten horiek, orain Baionako karriketan ere plazer hori topatzen dutela. Taberna bakoitzeko publikora egokitzen ditu pintxoak San Batistek, eta Euskal Herriko ohiko proposamenez gain, beste lurralde batzuetako gastronomia ere eskaintzen du. Taberna guztiak badute haien kultura eta haien desberdinak direnak, eta ni Baionan bizitzen naiz, beraz, gutxi gora ebera ulertzen dut zer egin, taberna hontan edo zer, beste naz, batzuetan nagusiekin mitatzen naiz ere bai, eta alatu aldugu, komunitzaten dugu elgarrekin beti. Egoan nintzen Greziarak, Libanonerat eta guzti, eta ni maite dut nahasi ere bai gauzak. Euskal pintxoak noski baietz, baina beste influenzak Greziako eta Libaneko gauzak egiten ditut eta nahasten dut dena. Eta oso ongi biltzen da, jende pozpozik dira bai. Momentuz Baionako 4 bat tabernatan proposatzen dituzte sukaldari honen pintxoak, baina etorkizunerako beste taberna batzuetatik eskaerak jaso ditu. Bederatzigarren edizioa ospatuko du Lester Point de Vue Street Art Festivalak eta aurten Bona Ele Museoaren irekieraren bezperan bertako lanetan inspiratuko dira hainbat artista. Hildo horretan, 215 artista itzuliko da festivalera eta Bonaren hainbat obra izanen ditu inspirazio iturri, Victor Hugoren portreta edota margolariak berak bere buruari eskainitakoa. Gauza bera eginen dute aurtengo beste artistek. Artistes qui s'inspirent des œuvres qui sont conservées au musée Bonaele. Museoak karrikara irtengo da eta karrika museora joanen da, sorkuntza berriekin. C'est à la fois le musée qui sort dans la rue et la rue qui vient au musée pour créer. Il y a bien longtemps dans le métro new-yorkais. New Yorkeko metroan lanak jarri zituen artista batek zioen, jende gehiago ikusi zituela bertan bere artelanak museo batean baino. Beraz, Leon Bonaren lanak ere espazio publikora ateratzeko aukera dugu. Des œuvres qui sont vouées à durer dans le temps. Obren berrinterpretazioa oso ederra izanen da artista garaikideek beste garai batean bizi izandako artisten lana begiratu eta berrekingo dute. Aurten Ziburuko eta Azparneko murruetan izanen dira ere artelanak. Urriaren 15-etik 19 iraganen da festivala. Ikusentzuleok aurreko urteetako margolanekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte.